Bideo honetan, eskoletan ariguneak nola identifikatu azalduko dizuegu. Entitate batean arigunerik dagoen identifikatzeko, lehenengo urratsa entitate horren organigrama edo mapa osatzea izango da. Eskola baten kasuan, organo desberdinak identifikatu ditzakegu. Badakigu eskola guztietan ez dela antolaketa berdina egoten, eta leku batzuetan besteetan baino organo gehiago edo gutxiago egongo direla. Orduan, hau adibide moduan hartu dezakezue, eta eskola bakoitzak bere egoerara egokitu beharko du. Behin organoak identifikatuta, arigune hauek non egon daitezken aztertu beharko da. Beti ere, bertako kideen euskararen ulermena eta euskaraldian parte hartzeko duten prestutasunaren arabera. Beraz, eskola batean ohiko talde desberdinak topatuko ditugu. Guraso elkartea, jangelako langileak, garraio zerbitzukoak, idazkaritzan parte hartzen dutenak, mantenuko langileak, organo gorenean dauden kideak, irakasleen klaustro eta mintegietako kideak, eta azkenik, ikasleen baitako ariguneak leudeke. Hemen, 16 urtetik gorako ikasleen artean ariguneak sortu ahalko dira. Beraien artean irakasleekin batera edo irakaslerik gabe. Beti ere, euskararen ulermenak eta euskaraldian parte hartzeko borondateak bat egiten badute. Eskola bakoitzean antolatuta dauden entitate desberdinetan ere ariguneak sortu ahalko dira. Ikasle sindikatuaren baitan edota eragile euskaltzale, ekologista edo feministetan. Arigunez gain, garrantzi handia izango dute horietatik kanpo ere belarri prest edo aho bizi portaera mantenduko dutenek, izan irakasle, jagole, garbitzaile edo administratzaile. Adibide hau, ariguneak ahalik eta xeheen sortzeko pentsatua dago, baina esan behar da, irakasle edo langileek osatutako gune horiek guztiek, klaustroa, mintegia, pedagogia taldea guztiek batera, bere horretan arigune bat sortu dezaketela, baita jangela eta sukaldea batuta ere. Finean, eskola bakoitzaren errealitatearen arabera sortu eta egokitu beharko dira ariguneak.